Kaixo, arratsalde on guztioi, eta ongi etorri gaurko webinar honetara. Eragin ikerketa taldetik eskaintzen ari garen ikasleen talentua sustatzeko ikastaroaren baitan, gaurko webinar honetan talentuaren ekintzailetasuna dimentsioari helduko diogu. Webinarraren izenburua da ikasleen artean taldeko kultura ekintzaile bat sustatzeko estrategiak, eta Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatetik eskaintzen dugu. Ongi etorri beraz, talentuaren garapenerako antolatu dugun laugarren saio honetara. Gaurkoan, bi gonbidatu ditugu, biak adituak eta arituak ekintzailetasunaren munduan. Gonbidatuetako bat Aitor Lizartza Martin da, eta bestea Garazi Konde Untzilla. Aitor, doktorea da, 2009 urtean defendatu zuen bere tesia Mondragon Unibertsitatean, aurrez enpresa zuzendaritza eta administrazioan lizentziatutakoa da, eta nazioarteko masterra ere egina du Finlandian. Mondragon Unibertsitatean ekintzailetasunaren Mondragon Teen Academy unitatearen eta enpresa lidergo eta berrikuntzako lehen graduaren sortzailea da. Anekak 2009an aitortutakoa da eta ekintzailetasunari lotutako lehen titu ofizialean akreditatua 2017an. 2016tik ekintzailetasunaren Mondragon Teen Akademiko koordinatzailea da eta egun Mondragon Teen Akademik osatutako sare honek 1500 pertsona baino gehiagoko komunitatea osatuta dauka. Bai, Irun, Oñati, Bilbo, Madrid, Barcelona, Valentzia, Querétaro eta Xangaien. Bigarren gonbidatua Garazi da. Garaziren ikasketei dagokionean lidergo ekintzaile eta berrikuntza, lehen graduko, lehenengoko generazioko graduatua da. Teaming Mastery Team Coach formakuntza jasoa du, eta bere ibilbideari dagokionean, azken 8 urtetan, talde ekintzaileak entrenatzen jardun du, 3 urtez Mexikon egon da, lehineko laborategiak martxan jartzen, eta gaur egun Iruneko laborategiko bidelaguna da. Lehineko berrikuntza pedagogiko taldearen parte, eta Teaming Mastery taldeko entrenatzaileen formakuntzan koordinatzen dabil. Ongi etorriak beraz bioi, eta eskerrik asko gure gonbidapena onartzeagatik. Orain 45 minutuko tartea izango dute beraien hitzaldea egiteko, eta bukaeran 15 minutu inguru izango ditu galderak erantzuteko. Gero posible da ere, beraiek azaltzen ari diren bitartean, bloke bakoitzaren bukaeran, galderak egin nahi badituzue, txatean idatzi ditzakezue galderak, eta beraiek erantzungo dituzte zuzenean, edo nik aipatuko dizkiet bestela. Beraz, eskerrik asko, eta zuena da hitza Aitor eta Garazi. Mila esker, Xel. Arratsaldeon guzti hori. Naiz eta ez dizuegun ikusten, hor daukagu ondoan barra bat, eta ikusi ditugu izen batzuk bertan sartuta, eta gainera batzuk ezagunak, orduan asko pozten gea gaur hemen izateaz, eta jarriko dizuegu, kargatuko dugu aurkezpen bat, eta joango gara aurkezpen horrekin aurrera, orain imaginatzen dut hori da. Ikusiko dezuetela. Bale. Aurrera, Oxelek aipatu moduan, aurkezpen bat daukagu eta bertan bloke ezberdinak proposatu nahi ditu, bloke bakoitzaren ondoren. Aipatuko dizuegu, nahi izan ezkero galdera konkreturen bat egin, txatean bertan ipintzeko, eta momentuan ere interaktuatu dezakegu, eta ez baldin bada horrela, aurrera egingo dugu, eta bukaran ere eukiko dugu tarte bat. Orduan, elkarrekin ere nola gaudenez, saiatuko gara denboraldetik bata bestea ondo estutzen denbora horiek betetzeko. Prestatu iteun blokei dagokionez, aurkibide moduko bat daukagu, hasieran irikiko dugu galderatxo batekin pixka bat berotzen joateko, gero egingo dugu Mondragon Teen Akademikoko aurkezpen txiki bat, azkeneko urtetako ibilbidea errepasatuz, sartuko gea
lidergo ekintzaile eta berrikuntza graduko Falcon deitzen diogun eredu hori pixka bat aztertzera, eta ikusiko ditugu pixka bat hor atzetik dauden hiru ikaskuntza dimentsio nagusi horiek, bale? Eta ondoren saiatuko gea referentzia batzuk ere konpartitzen, eta jarriko dugu gero begirada ipiniko diogu guk team coach deitzen diogun bide lagunaren rolari, eta team coach moduan bizitzen dugun bidai horretan jarriko dugu begirada hori, eta amaituko dugu denbora ematen badigu ere talde ekintzaileentzat erabiltzen ditugun erraminta nagusiak pixka bat azpimarratzen edo aipatzen. Eta gero, hainbat komodin dauzkagu bukaran, nahi balin baditugu erabili, eta denborak permititzen baditu. Bale? Aurrera ma. Oso, ondo, arratsaldeon, plazer bat hemen zuekin egotea. Eta, pixkate gaurko saioa berotzeko, nik uste dut handoak kasuela teklatua eskura, eta hor txata zabali daukagu eta gustoko jakun hastia lehenengo gogoeta honekin, ez? Lehenengo pertsonan, hemen ikusten dugu unibertsitateko irakasleak, eskola ezberdinetatikan, Arrasaten, Tolosan konektatu zeratela. Zuen lehenengo pertsona zein da azkenekoz edo gehien gogoratzen duzuen ikaste prozesu esanguratsuren bat edo gogoangarri bat, eta segatik izan zen berez izan. Nahiko gendun honekin, galdera honekin hastia. Ze ikaste prozesu, ze momentu gogoratzen duzue berezia izan dela eta zergatik? Venga, segundutxo batzuk, uzten diteu. Berezikin genuen galdera honekin hasi, jartzeko testu inguruan, batez ere azkeneko urteetan bizi izan den prozesu honetan beti jartzen deulako pertsona erdigunean eta pertsona horrek gurekin dagoen urte horietan bizitzen duen ikaste esperientzia. Eta zain beste, kurrikulumean edo dauzkagun egitura edo edukietan, bai? Orduan, nik uste hor eta gainera webinar honen tituluarek nik uste horri proposatzen duela, ez? Azkenean, ekintzailetzako titulo bat da, baina gu jartzen diogun aurretik jartzen diogun hitza da talde ekintzailetza, ez? Eta bai dana daukagula diseinatuta taldeko esperientzia moduan. Zeia komentatzen, talde lan emankorrak ikaskuntza handiak ekarri zizkidala ziola mireni, askotan izan daitezke pertsonak, izan daitezke emozioak, izan daitezke prestatu gabeko esperientziak, ez? Naturaltasunak ingertatzen dianak. Oso da. Aurrera ingo dugu. Hor dazkuzu ekarpenak, eskerrik asko. Ikasketa. Bueno, egiten saiatu gea laburbiltzen, orain dela 12 urte, 2008an, sortu genuen Mondragon Unibertsitateko Enpresagintza Fakultate barnean ekintzailetasuneko unitatea, bai? Eta Mondragon Team Academy ditu genion, eta pixka bat bertan azaleratu zitzaigun erronka nagusia izan zen nola landu ekintzailetza eta ea bertako kompetentziak lantzeko zer diseinatu genezake. Ez zegoen mahai gainean gradu bat izan behar zuela, baizik eta hori nola artikulatu zitekeen, bale? Orduan, hor eman genuen lehenengo pausua zen, eta ja da ezagutze genituen erreferentzia batzuk, eta oso gertutik bizi izan genuen Finlandiako Team Akademiko esperientzia, eta horrek pixka bat, bai ikustarazi zigun, bazegoela ekintzailetza ikasteko beste modu bat. Guk esperientzia zabala geneukan aspaldi danik, asignaturak eta beste motatako esperientzia batzuk eskainiz, baina hor, Finlandian ikusi genitu batez ere bi ingrediente horrek lotu edo behintzat erakarri zigutenak. Lehenengoa izan zen, bertan ikusi genuela
egiten ikasiz oinarritzen zala metodologia, hau da, ikasleak unibertsitatera joaten zirenean 18 urterekin egiten zuten lehenengo gauza zala enpresa bat sortu eta proiektu errealak egin bezero errealekin, hori daia lehenengo hausturako nik uste elementua, eta bigarrena hori gainera taldean egiten zutela, eta taldeko dimentsioak garrantzi berezi hartzen zuela. Eta guk orduan ikusi genuen, bai ikasten ikasi eta taldean ikasi, baziran Mondragonetik oso gertu zeuden bi ikaste printzipio, ez? Eta hori gainera ekintzailetasuneko testu inguru batean oso erabilgarri izan zitekeela ere gure ingurunean, bai? Eta hor gero junginan, arkitektura horretan elementu ezberdinak inkorporatuz ikasketa prozesu moduan, nazioarteko bidaiak kasurako, eta horrekin lortu genuen, lehenengo diseinu kurrikular bat, eta 2009 urtean lortu genuen gradu ofizial izaera ematea, ez? Eta nik uste hori momentu oso garrantzitsua izan zen, gogoratu, ari garala 2007-2008 urteetan irik izan titulazioen mapa, hau da, posibilitatea zegoen Bolonia deitzen zitzaien prozesu horretan titulazio berriak diseinatzeko, eta Mondragon Unibertsitate moduan horri ireki zitzaigun aukera nabarmen bat, titulu berriak diseinatu eta proposatzeko. Oso lotuta zeudenak, identifikatuta zeuden beharretatik, ez? Eta gizartean bai, momentu hartan identifikatzen zen perfil ekintzaileen beharra, bai? Orduan, horretatik eman genion erantzun hori, bai? Eta orduan, proiektu hasi ginen, leheno Xelek hasieran aipatu duen moduan, lehenengo promozio batekin, 2009ko irailean, 27 pertsona eta familia konbentzitu genituen esperientzia hartara batzeko, garazioetako batzan lehen aipatu moduan, eta momentu honetan, nik uste bai, dimensioa ulertu izateko, momentuetan gaude 10 laborategi ezberdinetan, eta dauzkagu ia 1000 ikasle 10 ubikazio desberdinetan, ez? Eta gainera proiektua garatzen junda ez soilik Mondragon Unibertsitateko kampusetan Euskal Herri mailan, baizik eta sortu dira ekintzailetasuneko laborategiak, Madrid, Barcelona, Valentzia estatu mailan, Mexikon daukagu Puebla, Querétaro, Shanghai, Txinan, eta Hego Korean momentu honetan, Seulen. Eta iniziatiba berriak ere martxan, ez? Orduan ere, proiektu bezala, joan gara evoluzionatzen, ez? Hasieran, gradu berri eta berritzaile batekin, gero etorri da fase bat Euskal Herritik kanporako laborategien sarea osatuz, nazioarte mailan, eta hor goaz nik uste erronka ezberdinak ateraz, ez? Gauza batzutan nahiko azkar pasako gea denboratze zibiltzeko justu, epatzen nuen moduan, gaur egun dauzkagu 1000 leiner deitzen diogun moduan, 500 ja graduatuta egongo dira, eta hortikan datu interesgarriak sortzen ari gea. Lehen aipatu bezala mapan ikusiko duzue dauzkagun ubikazio ezberdin horiek, gero azaltzen dira beste hiri batzuk, izan daitezke iniziatiba berriak etorri daitezkelako bertatik, edo direlako ere lehenen barnean garatzen ditugu ikaste bidaiak, kurrikulumaren barnean bidai horiek daude, eta horien destino batzuk ere bertan azaltzen dira, ez? Pune, Seattle, New York, kasurako. Aurrera. Arte, dana ondo, galderarik edo baldin badakazue, markoana, kontestuana. Txatean ipini eta gu saiatuko gea, hor argibiderik edo behar balin bada, edo punturen batean zentratu, zuek klasa idatzi eta guk hartuko dugu eta saiatuko gea erantzuten. Eta bestela, aurrera.
Bueno, Aitorrek komentatzen zaban bezala, 12 urtetako ibilbide hau luzia izan da, eki du bere zerrezana. Esperientzia zion dunean 2009 izan, Finlandiako Timmy Akademiako metodologian inspiratzen ginen gehien bat, eta bertako herentzia hori hartu genduan. Baina, 10 urtetan ere, behin modelo pedagogiko hori martxan jarritza eta mandako fruituak eta mandako erantzuna ikusita, ikusten du nolako estrategia saio bat eta definitu gendun zein izan behar zen datozen 10 urtetara begira diseinatu nahi gendun proiektu pedagogikoa eta proiektu komunitateari eman nahi genion zentzua, etorkizunari begira. Eta hori dela eta, diseinatu gendun noin Falcon modela deitzen diogun kohete moduko hau, bereizten dugula 3 ikaste dimensio nagusitan, mantentzen dugu Finlandiako eredutikan ikaskuntza individuala, talde edo komunitate ikaskuntza eta enpresa ikaskuntza. Horiek izango lirateke vertikalean dauden, vertikaleko marra horiek jarraituz, ezkerreko bola edo prozesu horiek izango lirateke talde komunitate ikaskuntza, eskubikoak ikaskuntza individualekoak eta erdikoak enpresa ikaskutzen. Baina, ikusten duen, oindala 2 urte hasi ginen reflexioan bitxartez, konturatu ginen, bai ikaskuntza individuala, gero zauden ikaste prozesu teknikoagoak, gero zauden bidaiak, enpresaren garapena, eta pixkat danan astuta geneukala eta unibertso desberdinetan banatzia edo sailkatzia lagunduko zigula ere bai modeloari zentzu geixo ematen, ez? Hori dela eta, hemen ikusten duzuen bezala, 3 unibertso definitu ditugu. A, unibertsoan ezagutza teknikoa edo ekiteko tresnak ahalbidetzen ditugunak. M-an talde ekintzaile eta eraldaketarako talde ekintzaileak horre formatzen duguna, ez? Edo hori dela gure metodologiaren esentzia bertan, M hortan konzentratzen duguna. Eta tea da, enpresaren garapena edo inpaktua sortuko duten enpresen ibilbidea. 3 unibertso hauetan, MA da gure Mondragon Timmy Akademiko metodologian gehien esanguratsuena edo gehien bereizten gaitxuna. Azkenian, talde ekintzaileak eraldaketarako zentratua daudenak edo bideratzen ditugunak, eta gu bidelagun bezala hemen jartzen dugu esfortzuak edo hemen konzentratzen gara, ez? Badago alderdi bat, ikaskuntza individualan partian, batez ere zentratzen dela ikaste prozesu horretan eta leinerrak gazte ekintzaile hauek beraien ikaste prozesuaz bereganatzea eta modu konsiente eta arduratsu baten, ez? Beraien ikaste ibilbide hori diseinatzea eta praktikara eramatea. Eta, hor ikaste individualeko prozesu hortan lidergo ikasteaz gain, bai jarri dugun bezala hor berria dan prozesu bat, ongizate individuala ikusi dugu gure talde ekintzaileak bizitzen duten ziurgabetasun eszenario guztiak kondutan hartuta, garrantzitsua da ikaste prozesu bat txertatu dugu, ez? Talde komunitate dimentsioan, zentrua azkenian da talde esperientzia erreal eta potentoa bizitzen dutela, ez? Eta nola ikasi taldeak eraikitzen eta beraien ekiteko modua ahalik eta hobetuen zaintzen eta epe luzera bideratzen, hor pentsamendu estrategiko batzuz bideratuta, eta sartu dugun prozesu berrisa empatia eta dibertsitatea da. Azken finean, ikaste bidaiekin basakatelako aukera begirada global hori lantzeko, baina bai talde mailan eta komunitate mailan ere ikusten dudalako aukera hor gehiago sakontzeko, ez? Hemen igual azpimarratu, ikusten ditegunean bolatxo horiek dira ikaste prozesuak eta ikaste prozesu horien atzean ez daude edukiak, baizik eta definituta dauzkau, bertan zeintzu dian ikaste helburuak eta gero hori nolabait neurtzen dugu bertan daukaten jardura eta ebaluatu. Hau da, esan nahi dit, honen atzean ez daude klaseak, baizik eta ikaskuntza individuala lantzeko dauzkagu irakurketak, daukagu ikaste kontratua, daukagu proiektuetan nola ari diran lideratzen eta hausnarketarako hainbat
erraminta. Talde dimensioan, talde guztiak batzen dira, astean bitan, 4 orduko saioetan, eta gu team coachak gaude bidelagun moduan saio horiek nolabait ziurtatzen talde ikasketa prozesu horiek bertan daudela eta elkarren artean eragiten dutela. Erdiko prozesuak daude lotuta beraien proiektu enpresa dimensiora. Hau da, hemen beraiek martxan ipintzen dituzten proiektuekin eta enpresarekin nola ikasten ari diren. Eta leheno esan dugun moduan, horratzetik daude ikastelburu batzuk, daude neurgailu batzuk, eta bertatik ebaluatzen dugu. Hemen erdikoan adibidez, zure kontuan izateko, beraiek egiten dituzte nahi dituzten proiektuak, guk ez diogu esaten zerrekin behar duten, baizik eta ze emaitza lortu, ze ikaste emaitza lortu behar dituzten. Eta horretarako, martxan ipintzen dituzte proiektu ezberdinak. Bai, eta orduan horretarako, ditugun medioak eta hemen laborategian barruan egongo bagina eta bizita bat egingo bagenu, ukiko genituzke elkarrizketarako leku batzuk, txekinean ikusi dugu moduan, borobilean eseritzen garan espazio batzu daude, ofizinak daude, enpresako espazioak, gehiago, eta horregatik esaten dugu ekintzailetasuneko laborategiak direla, itxura aldetik ere, daukatelako, laborategi itxura espazio aldetik. Bueno, eta labur biltzeko, nek izango zian, lehenieri buruz ulertzen dugun osagai esanguratsuenak, azkenean lehengoa eta garrantzitsuena talde ekintzaien sorkuntza dela, bizitzen daben esperientzia taldiena erreala dela, eta laburtetan zehar bizitzen duten esperientzia hau. Enpresa errealak sortuz, eta impactu positiboa sortuko duten enpresak sortuz. Hirugarren elementu bezala, bizitzan guztian ikasteko txip horrekin edo ikasten ikasi ze kompetentzia hori zure ikasbidaia definitzen dezula eta garatzen dezula. Begirada globala eta talde ikasketa bidaia hauen bitartez tokiko eta munduko txoko desberdinetako esentzia hori esperimentatzeko eta aukera daukatela. Gero, bide laguntza integrala ditzen dioguna, beste reflexioetako bat izan da, modelo berri hau sortzerako orduan, askotan lehen bide lagunak itzen genuen danetikan, ez? Goten ginen taldeari laguntzen, gero enpresak konstitutu behar zutenean, edo inbertsioa jaso behar zutenean startup moduran, eta hor konturatu ginen, 3 rol definitu ditugu, batzuk bide lagun bezala taldean zutatuta daudenak, gero aholkulari teknikoak, lehen gurtietan ezagutza tekniko horien baten eta aholkularitza ematen, eta gero enpresa mentoreak, 3. eta 4. urtietarako enpresa behar duen dimentsio handiagoa dakanean behar duten laguntzerako. Beste elementu bezala, begiradan hitzeko ebaluazioak, azkenean urtean bidarritzen ditugu ebaluazioa deitzen diogun prozesu intentsu hauek, baina benetako balioa dauka egunerokotasunean dagoan praktikaren oinarritutako hausnarketa kontinua, eta beraiek berdinen artean ematen dian feedback hori, eta izpilu lan hori. Eta, ebaluazioak beraiek diseinatzen dituzte, eta guretzat badia reflexiorako, hausnarketarako eta ikasteko espazio batzuk, ez? Eta azkenik, itorrekoin komentatzen zabana, ikaste espazioena, askotan errepikatzen duguna, ez? Guretzat ikasketa ekintza gertatzen da ofizinatik edo laborategitik kanpo, eta hemen badaukagu ofizina lanerako coworking moduko espazioak, eta gero elkarrizketarako espazio seguro edo zaindu batzuk. Eta 7 elementu hauekin definitzen dugu pixkat proiektuan berezitasuna. Bale, eredu honen atzean daude, hainbat eta hainbat eredu dauzkagu eta referentzia aipatu genitzazke, baina azpimarratu behar baldin badira, dauzkagu 3, nik uste oinarrian esango genuke didanak nagusienak, eta aipatu nahi ditugunak, ez? Lehenengoa, eredu hau dago oinarrituta ikasten duten erakundeen
eredu batetan, hau da, nonakatatake eutxi, 80. hamarkadan asko idatzi hitz egin eta publikatu zen The Knowledge Creating Company kontzeptuaren inguruan, ez? Eta gu dauzkagun ikaste prozesuen atzean daude, ikasketa prozesuek daude definitutan jarraituz nola definitzen diren hemen ikaste kuadrante ezberdinak eta nola evoluzionatzen duten eta nola garatzen dira. Bai? Hori izan da bat, oso erreferente izan dana beti eta dena momentu honetan. Ez? Gero beste bada, ezagutza sortzen duten erakundena, Petersengena, nik uste oso liburu ezaguna dela euskara izango ditzateke 5. disiplina, bai? Hori bertan aipatzen diran disiplina horiek, prozesu horiek oso ondo barrendatuta daude, eta gainera Petersengera bera team akademiko metodologien esango nuke bultzatzaile bat dala, eta beti erakutsi du proiektuarekiko atxikimendu berezi bat, ikusten duelako ere, nik uste aplikazionari gerala, bera proposatzen zituen eredua. Orduan, hori referentzia oso nagusi, eta gero bai, gure ikaste prozesuak eta eredu orokorrean dagoela oinarrituta taldeetan, ez? Eta horretarako elkarrizketa nola elkar ulertzen dugun, hor dago referentzia oso erabilgarria guretzako dela Isaacsena, dela Dialogue, The Art of Thinking Together, dela hor gatzetik daude elkarrizketa sustatzeko printzipioak, prozesuak, nola ikasten den hori egiten, eta esango nuke 3 erreferentzia horiek dirala asko erabiltzen ditugunak eta gertukoak zaizkigunak, besteak beste. Bai, erreferentzia haueri, garrantzia emateaz gain, gero gure egunerokotasuneko dinamiketan espazioa ematen diegu, ez? Lehen komentatzen genuen bezala, 8 ordu ematen ditugu astean elkarrekin berbetan eta ikasten egotera espazio horietan, edo hausnarketa, ekintzen hausnarketa hori gauzatzera, edo ezagutza berri hori sortzera, ez? Okan, erreferentziaz gain, eman behar diogu gero gure egunerokotasunean praktika hori espazioa. Eta bai beste 2 referentzia ematearren ere bai, konfiantza oinarritutako pedagogia, Arizmendi ikastolana edo Marina Garcesen eskola de aprendizes, azken urten dana, badia beti horrez, juten geran ikasten, erreferentzia desberdinena, hobetzeko. Oso, ondo. Aurrera. Bueno, onarte ondo, garamagu ja, ez egitu, 20 minutu baino gehiago berbetan. Zuen, ebali badezue, kalderak egin, blokea gutxita, aurrera. Bai, gainera blokea hau pixka konektatzen gendun ere bai, Juan Sanastian izan duten webinar Nagore Iñurrategik eskini zabana, irakasleak sortu beharreko testu inguruak, asko gustatzen eta konektatzen dugu pila bat, ez? Berak emate zaban marke teoriko eta adibideekin, gero gu azkenean gaur gatoz esplikatzera, proiektuan egunerotasunean erabiltzen ditugun praktikak, ez? Eta bueno, referentzia horiekin ikusteko ondikan zentzu goixo ematen diola. Azkenean hor, guk lehen aipatu moduan, bai definitu genuela eta hasieratik argi eta garbi geneukan, eginala planteatzen gradu berri bat, pertsona perfil eta profesional perfil berri bat ere bai, eta ikasteko modu ezberdin bat, eta horretarako ere sortu behar genula dozentziarako perfil berriak. Eta hor, joan gara garatzen team coacharen rola dela, taldeen entrenatzailea, ez? Nolabait izango litzatekeena bide laguna, ere izen horrekin ere identifikatu genezake. Eta gure hortan team coachingeko praktika horretan gure helburu nagusiena da ikaste esperientzia esanguratsua eta gogangarriek diseinatzea. Eta taldeek proposatzen dituzten helburu horiek lortzen laguntzea. Azkenean ez gara guk ezagutza
ekintzailetzako ezagutza guk ez dugu transmititzen, baizik eta gukera egiten duguna da, taldeari lagundu beraiek prozesu horretan ikasten. Bai? Orduan, horrek eskatzen zuen gure partetik team coach moduan eta rol berri hori kontutan hartuta ere transformazio handia eta hor ere guretzako izan da eta gaude ikasten momentu oro, bai? Rol berri horietan. Bai, horregatarako hor ikusten dugu, ez? Bide lagun gure konzeptuan ez team coach bezala 3 azpi izenburuekiko zitxula, ez? Ikaskuntza individualen errastatzaile moduan. Hor batez ere beti printzipioak, ez? Dituguna konfiantza eta respetuzko ingurunea sortu behar ditugula, bestela proposatzen ditugun gero ikasteko praktikak ezingo dialako gertatu, ez? Honek ez gertatuko dialako. Gero jakimina bultzatzeana, azkenian Google beti referentziak ematen inspiratzeko edo beraien ikaste prozesu hori aktibatzeko, irakurketarako zaletasuna berriz ere berreskuperatzeko, edo benetan beraien greinekin konektatuta dauden testu ingurua gerturatzeko, ez? Hortan egoten garela. Eta gero askotan ere, norbere adibideekin, bakoitzak ez, team coach bezala, gure norbanakoan adibideekin inspiratu behar dugula. Gero team coacha talde ikastearen zaindari moduan, azkenean taldeak dakan garrantzi hori poliki-poliki, ez, zu bajuan berotzen jun behar dan konzeptu bat da, azkenean ekartzen daben konzeptua talde lanana, badakigu pixka zein dan, ez, eta benetan talde prozesu bat eraikitzea dakarren konpromesua, eta epe luzerako dan proiektu bezala ikustia, ez, orduan espazio segura hauek sortuz, helburu amankomuna eta ahalbidetuz, eta talde erantzukizun hori garatzen. Eta 3. elementua, talde ekintzaileen bide lagun. Azkenean proiektu errealekin experimentatzen dabe, eta beraien identitatea aldatu behar izaten dugu, ikasle izatetik talde ekintzaile izatera, ez? Hori barrenatuta daukagu, lehin erreri ez dugu deitzen ikasle, deitzen dugu talde ekintzaile, azkenean txip erreal hortaren egoteko, eta enpresa baten erakunde batera gerturatzen dianean, beraien sortu duten enpresen aurkezten dituztelako, ez? Eta gero ingurunean inpaktu positiboa sortzeko kontzientzia hori sortzeko. Bale, aurrera eginez hor, espektro hau erakustea asko gustatzeko eta gainera da, hau asko lantzen dugun elementu bat gure team coachingeko estiloa markatzerako orduan, bai? Orduan, ze konsideratzen ditugu, daudela jarduera batzuk dianak oso zuzenduak daudenak, adibidez, aholku zuzen bat ematea edo instrukzio bat ematea hori da eduki dezakegun rola, baina hori da oso zuzendua dana, eta daude beste ekintza batzuk ez daudenak bat ere zuzenduak, ez? Entzutea beraiei, hausnarketa batzuk eginaraztea, edo reformulazio horiek, edo laburbiltzea beraien elkarrizketa prozesuan atera diran elementuak, edo galderak erabiltzea, bai? Orduan, guk esaten dugu, ez zuzendutako jarduera horietan pasabar dela 170, gure denboraren 170, eta 170 zuzenduak dauden ekintzetara, ez? Horrekin kontutan hartzeko eta zenbaki soil bada, eta batzutan ez dugu neurtzen 70, baina bai, batez ere gure rolakin lotuta daude hain zuzenak ez diren jarduerak, eta ni bai uste dela gure klabe nagusitarako bat, ez? Gauza ez dezula interbenitzen eta nahi duten egiten dutena, baina jakin behar dezu momentu oro ze momentutan interbenitu behar den, edo ez. Hoi da nik uste manejatzen dituen printzipio nagusitakoa. Bueno, eta onaino aiatzen nahi gendun, pixka kontestu hau eman ez, ze 3 dimentsiotan bide lagun edo zentratzen geran, eta urten egin dugun refleksio hau izan da, pixka talde ekintzaien bide lagun bezala aspektu edo 12 aspektu nagusienak definitzea. Batez ere, hau guk ulertzen duguna da, talde bat entrenatzen duzun bitxartian,
talde horrekin egin behar dezun ekintza edo nondikan, ez? Entrenatu behar dezun. Sartuko gara igual pizka gainetik, aipatuko ditugu 12 eta igual bakoitzean titular bat konpartitu dezakegu, eta nahi badezu saioaren amaieran hausnarketaren balen badaukezu edo sakondu baten batean, arazorik gabe, bai? Bale, bueno, lehenengoa, azkenean guretzat oinarrizkoena dana, konfiantzan oinarritutako bide laguntza bat izan behar dana, guk taldiekin dakagun harremana berdintasuneko harreman bada, ez dakit, hezkuntzan ematen dian jerarkia horiek eta zein dauka boterea eta nik zuri irakatsi hori hausten dugu hasieratik, eta demostratzen diguna egunerokotasunarekin da batera ikasteko gaudela hemen, ez? Horretarako bai taldekien artean eta bai bide lagun bezala, espazio seguru honek sortu behar ditugu, entzute aktiboa praktikatu behar dugu, eta batez ere, hau ez dela izaten oso erreza, baina beti uki badu konfiantza talde ikasketa hau gertatuko dela, ez? Azkenean taldea prozesua gora beratxua izaten da, eta batzutan, ez? Hau honekin ez da zerrinik, ez? Eta hor beti konfiantza uki badezula taldean. Bigarren eta oso garrantzitsua dana beti dela konektatzea pertsona bakoitzak, taldeek sentitzen dituzten emozioekin, ez? Eta jakitea momentu oro zer ari diren bizitzen, nola ari diren bizitzen, horrek asko lagunduko digulako martxan ipini behar diren erramintak definitzen, ez? Hau beti ere ondo saiatzea neurtzen. Ez da terapia kontu bat, baina bai da hori ondo ulertzea eta jakitea emozioak ikasketa prozesuaren parte direla. Hirugarren elementua, eta aipatzen jungera orain arte, elkarrizketa, elkarrekin pentsatzeko arte konzeptuari moduan, 8 urte ematen ditugu da hastian elkarrizketa saio eta ikaste saio hauetan, eta beti bermatu behar duguna da, beraien ikasketaren kontzientzia hori lortzeko espazioak diala, ez? Azkenean polik-polik lantzen joan behar den praktika bada, eta hor jartzen dugun referentzia bezala komunikazio ezbortitzan inguruko praktikak, edo beraiek elkarrizketa saio hauek nola diseinatzen dituzten, dena ez dela, batzutan ez da agenda bat, ez? Gai hau utzi behar da espazio bat ere bai galderak sortatzeko, ziurgabetasun momentu hori buruz berbaitzeko, eta guretzat erraminta oinarrizkoen darikoa da. Ondoren, galdera egokiak egitearen balioa, nik uste titular honekin azpimarratzen deula, askotan leheno aipatu duen espektro horretan esaten duguna, ez? Interbentzio zuzen bat baino baliagarrigoa izaten askotan, galdera batekin provokatzea beraien jakin mina ezaguera konkretu batetarako. Orduan, honi ere garrantzi handia ematen diogu. Bosgarrena aldiz, norbera bere pasioekin bat eitxia. Azkenian, gukera asko zaintzen dugun prozesua da hau, ze azken badara berbetan, zein da zure pasioa eta zer da gustatzen jatzuna, eta inungo esperimentazio hori gabe, hau laike lehinerra blokeatzera, ez? Orduan, batez ere lehengo 2 urtietan bultzatzen dituguna da, esperimentatzera, sektore desberdinetan, proiektu desberdinetan, eta hortikan, hastia eurak aztertzen, zer dan barruan mugitzen dioen hori. Guretzat ikaste kontratua, erramintza oso aproposa da, batez ere, batzutan hasten ganean berrotan ametzeri buruz bagarritzen da, ez? Ametzak eta etorri lurrera eta. Baina ametzetan badagor lehengo pausua ematen dizun indar hori, ez? Eta guk naturaltasun ezitzen dugu berba, beraien ametzeri buruz, eta gero plan zehatza definitzen laguntzen diegu hori gauzatzeko. Eta horretarako ulertzen dugu, esperimentazio prozesu horretan oso garrantzitsua dela, helburu amankomun horiek izatea, eta lehen aipatzen genuen talde izaera horretan, ulertzen dugulako taldea ez da helburu finala, baizik eta taldea da daukagun instrumentu, erraminta nagusiena, gure ikasketa prozesuan urrutirago heltzeko, ez? Orduan,
horretan atentzio berezia ipintzen diogu nola ezartzen ditugun helburu amankomun horiek eta nola egin nahi ditugun gauzak eta denbora asko dedikatzen diogu talde izaera horren eraikitzeari. Eta helburu horiek gero emaitza batzuk edo eman behar ditue. Azkenian, guri pixka tensioan edo ritmoa jartzen diguna talde ekintzaileak dirala, ez? Eta garbi daukaguna da, beraiek denbora gehienak kalian pasa behar da dela, bezeroak bizitatzen, ekintzaileekin harremanetan, eta hortik datorrela ikasketa, ez? Nundik hasi hori aktibatzen, askotan, hasi mapa bat sortzen zure inguruko kontaktuak edo ezagunena, ez? Eta hortikan diseinatu bezeroak bizitatzeko plan bat. Baina beti egon behar gara monitorizatzen edo jarraipena ditzen emaitzak egon daitezen, ze hausnarketari gabe ikasterik ez dagoen bezala, ekintzari gabe ez dago emaitzarik, ez? Eta, talde ekintzaile bezala, hor egon behar zera atzetikan. Eta emaitzetaz hitz egiten ari garela, dator parte nik uste gaina hau da, prozesu traktoren nagusienetako bat dela ebaluaketa. Eta guk ebaluaketak egiteko modua ere ulertzen genuen izan martzula 360 gradutako prozesua. Eta hor bereziki garrantzia handia ematen diogu autoebaluazioari, gero koebaluazioari, hau da, nire taldeko gainontzekoek nola ebaluatzen nauten, eta gero team coachak egiten duen ekarpena ebaluaketa horretan. Baina da, agente bat gehiago. Eta gure rola askotan ebaluaketa horretan da, autoebaluaketa, koebaluaketa edo bezeroak egiten dien ebaluaketa kontutan hartuta, ondo neurtzea hori ondo egiten ari dela, eta nolabait prozesu hori esango nuke soilik egin behar duena dela, ziurtatu edo aseguratu ondo egiten ari direla. Eta horrela bada, askotan guk ez dugulako hor ere gehiegi interbenitu behar, eta ez daukagu nolabait esateko prozesu horren gaineko botererik, baizik eta gara hori errazten eta akonpainatzen duten personak. Eta nik uste hau bai izan dela, zalantzarik gabe, diferentzia markatu dun prozesu bat urte hauetan, eta ungerana atentzio asko ipintzen eta esfortzu handia. Beste elementutako bat, eta seguru dano gau bizitzen dozuela zure egunerakotasunean, gatazka gertatzen direnean, ez? Gure kasuan, taldeak sortzen ditugule lehen urtean, 15-18 gazte sortutakoak, eta 4 urtetan zehar elkarrekin egoten dira. Imaginatzen duzuen bezala, milaka gatazka bizitzen ditugu. Eta hor beti bide lagunen artean komentatzen duguna, garrantzia askar detektatzea ze gatazka dauden, eta gero modu aurre iritzirik eduki gabe edo objektibo baten saiatzea gatazka horiek lantzen. Guretzat tinkotxu bezala gatazkak beti dira ikaste prozesu baterako aukera de masa eta jakin behar da gauzarta izaten eta esaten, danak dauka konponbidea, ez, baina denbora eta mimoz saiatuko gara ulertzen egoera eta ulantzen. Gero oso ondo ulertzea ikasketa erritmo ezberdinak daudela, taldearen izaera normalean anitza izaten dela eta hori ondo ulertu, barneratu eta akonpainatzea da team coachingan perspektibatik egin beharreko beste gauza oso garrantzitsu bat, ez? Eta hori gaina modu naturalean egin, eta batez ere askotan zaila izaten da, baina fokoa jarri egiten ari diren progresioan, ze inorrez da berdina, inorrez da momentu berdinean sartzen, eta orduan hori ere kontuan izatea eta jarraitzea, beste elementu garrantzitsu. Eta ekintzaileetasuneko taldeak izanez, horrek bizitzen dituzten esperientzia ziurgabe hauek kudeatzen laguntzia, ez? Gainera, aurten bizi izan dugun edo gizarte dagoen momentu likido, arraro, askar honetan, gure gazte ekintzaileak bizitzen dituzten egoerak nahiko estremoak izaten dira kasu batzutan, eta hor, adimen emozionalan bitxartez, eta izateko praktika batzuen bitxartez, ziurgabetasun hori enfrentau, edo jakin behar dugula zela landu, eta hor oso gertu egoten gera, ez?
azkenian deskonfiantzako egoera asko sortu daitezke eta asko ere bai prozesua lagatzeko gogua, baina beti saiatu behar gara hori bideratzen eta relatibizatzen eta beraien eguneroko praktika horietan bidea errazten. Eta azkenik, ondo ulertaraztea ikaslei zein den zure rola taldearen barruan, ez? Rol berri bat izanik, askotan ondo zehaztu behar dira dauzkaten espektatibak edo espero dutena, zein den gure nortasuna, nola akonpainatuko ditaun. Hori, deskubritzen joatea ere bidai horretan oso garrantzitsua izango da. Hau bai dalako elementu oso sensible bat. Bueno, eta 12 aspektu hauek dira, batez ere ulertzen dugunak, tinkoz moduan zure taldearekin landu behar dituzunak, baina egin duen beste refleksio bat, 6 elementuna, uste duguna garrantzitsua deiana, bidelagun bezala garbi edukitzia, ez? Azkar ganatu genezake. Eta honekin amaitu dezakegu saioa, Orduan, lehenengoa, eta hau da uste de lenguanen agorek komentatzen zabana, ez? Benetakotasun horretatik harremantzia, bidelagun bezala gure norbera daukagun nortasuna, nortasun horretatik praktika itxia, ez dago modu bat bidelagun izateko, eta bakoitzak beria aurkitu behar du, eta naturaltasuna autentizidade horretatik egitea, akonpainamentua. Beste elementu garrantzitsua da, prozesua team coach bezala bizitzearen garrantzia, hau da, esaten dugun horretatik eta egiten dugun hori ere oso koherentea izatea, ez? Eta gaina sentiaraztea ikaslei gu ere bide horretan ikasten ari garela. Beste elementua, esaldi honekin, ez pentsatu nik bezala, pentsatu nerekin, Bentsatu jaku igual, lehen urtietan, reparo handixak, editorreketak izuzten, reparo handixak guri igual, adibide bat ematiana, pentsatzen, irakaslaren rol hori apurtzeko, zela, askatasun horretatikan, adibideak ez izatea limitazio bezala, ez? Eta ostera oin ulertzen hasi gara, ez? Zela, eredu batek, lehengo paus hori ematen laguntzen dizun, eta askotan, ze liburu hasiko naiz irakurtzen, edo ze lehengo bizita egingo dut, ez? Beraiekin esku eman da, hastia garatzen. Beste bat, ikaste prozesuak guk igual nahi baino motelagoak izaten dira, eta hori ere ulertu behar dugu eta pazientzia eduki, ez? Askotan guk eduki dezakegu pentsamendu bat nora eraman nahi dugun taldea edo zertan pentsatzen barko luken, orain kontutan eduki behar dugu, beraiek ez daudela igual momentu horretan eta nola jartzen dituzun momentu horretan. Eta horrek hori ezin da egin egun batetik bestera, eta hori bai ulertu behar dela, ez? Denbora pasatzen dela, eta gainera askotan koste egiten dela, baina lortzen dela. Eta gero, zaintzaileak zaindu, azkenian bidelagunen taldea dela zure erramintarikan baliogarri izena. Astean 4 orduko saio bat ikasten dugu, ez da bilera bat, da ikaste saio bat, elkarrizketa saio bat, ez? Eta guk esperimentatzen dugu ere bai, talde mailan ikastearen garrantzia eta balioa. Eta bai ematen diogu team coachen talde horiei komunitate izaera eta partekatzea hor bizitzen ari garen esperientziak edo elkarrekin bidaiatzen dugunen, hor bai dela oso garrantzitsua komunitate hori ongi lantzea, ez? Azkeneko puntuakin lotuta, azkenean guk ere persona moduan ikasten goazen enean, azten goazela sentitu behar dugu, bestela proiektu orotan gertatzen den moduan. Iristen da momentu bat, non oso limitatuta edo ikusten dezun ja ez daukazula aurrera pausurik ematerik, ez? Orduan, hori zaintzea, ez? Azkeneko 2 puntuak daude oso zentratuta, gu nola zaintzegean, nola konpartitze deun eta nola azten gean, ulertzen dugu dela proiektuko parte oso garrantzitsu bat. Gero ekarri diteu komodin moduan hainbat gauza, taldekintzaien tresnak eta ikaste kontratua, praktikaren gaineko hausnarketa erabiltzen dian erraminta ezberdinak, baina hori ateratzen joan gaitezke, galderantzako espazio egoki bat eman nahi genulako, ez? Baina aurretik dazkun 10 minutu hauetan, bintzat aprobetxatzeko
zuengandik jasotzeko kuestio horiek. Mila esker. Hori da, orain aukera izango duzu galderak egiteko, txatean idatzi eta Aitorrek edo Garasik erantzuteko, eta ea badagoen galderarik, bestela niri bururatu zaizki batzuk eta egingo dizkizuet. Ikusten dute batzuk idazten ari direla, bai. Zenbat ikaslerekin aritzen garen, dago galdera bat, ez, ustetarok ikusten dugu, ez, txatean. Taldea hitz egiten dugunean da, izan daiteke 12-18 pertsonako talde bat. Eta talde hori mantentzen dugu graduko 4 urteetan. Bai? Gero proiektua garatzen dituzte eta proiektu taldeak izan daitezke 3-4 persona, izan daitezke talde ezberdinetako personak, baina esan genezake unitate moduan 12-18 personako taldeak manejatzen ditugu. Hor badago kriterio bat, 10-etik bera taldea oso flojo geratzen da elkarrizketa saio bat egiteko, eta 22 personatik gora oso zaila da manejatzea elkarrizketa saio bat. 4 urtetan talde berdina da bai. Eta nion moduan, ez du esan nahi proiektuak beti talde horretako kideekin garatu behar dituzuni. Proiektuak egin ditzazkezu, zure urte berdineko beste talde kide batzukin, edo beste generazietako jendeekin, edo beste laborategi bateko personekin. Hori da oso dinamikoa. Hemen, gero, Iñakik galdetze zigun, iaz ikaste kontratuaren inguruan zerbait komentatu genezaken. Ekarri dugu loko argazkitu bat. Hemen dakagu, Hori da, Putzako ikaste kontratua da erraminta bat, baina esango genuke dela ikaste prozesua. Zera, Putzako esango nuke meta erraminta bat izango litzateke. Eta bertan erabiltzen ditu 5 galdera edo bitzat 5 bloke lantzen ditu, Ze hau da gaina oso prozesu bizi bat. Hauek urtean zehar 3-4 aldiz eguneratzen dute, konpartitzen dute, eta orduan ulertzen dela, horregatik esaten dugu prozesu bat dela, erraminta bat baino, ez? Lehenengo 3 galderak da kokatzeko nondik natorren, eta hemen kontatzen dugu gure historia, non nagoen momentu honetan, da 2. blokea, eta egiten dut diagnostiko bat gaur egun bizieten testu inguruarekin, eta nora nahi dute jun, hemen jartzen dira etorkizuneko helburuak. 4. galdera da, ze estrategia erabiliko ditugun 3. blokean markatu ditugun helburu horiek helburu horietara heltzeko, eta 5. ari gara neurtzaileak definitzen. Hau da, nola dakit iritsi naizela gertara. Nola neurtuko dut hori. Bai? Hau egiten dugu gainera lehineko ikaste kontestu horretan, baino ere egin dezakezu oso kontestu personalean. Eta gero erabaki dezakezu zer nahi duten konpartitu, taldeakin, edo, hor, segun ze emozionalidade bizitzen nahi dian eta zer nahi dugun azaleratu. Baina guretzat hau da ritual bat. Azkenean, igual da, geixen barreratzen dozun erraminta ikaste prozesu horretan, Lehen urtetikan, behin bakoitza sortzen da bere ikaste kontratua, talde mailan elkarbanatzekoa, zaintzen dugu pila bat, segunetan, selekutan, naturara junta baserri baten egin, edo beste batzutan kandelaz josten dute, baina bai sortzen dugu momentu berezi bat, hau elkarbanatzeko, eta normalian, lehen errentzat, orduan sentitzen dau, beran ikaste prozesua ze puntutan dauan, ez? Ikaste kontratua eguneratzen dauan, eta elkarbanatzen dauan bitxartian, horritzen dugu konsientzia reala nun nagoan, eta zenbat ikasi deten. Eta gero, talde mailan horrek konektatzen zaitu, beste persona batzuk ere egiten duten enean, zuk ere sentitzen zara konektatuta beste persona horrekin, ezagutzen duzu persona horren historia personala, ze helburu dituen, konektatzen, eta horrekin sortzen dezuna da talde izaera hori, eta askotan ikaste kontratuak eramate gaitu
taldeko ikaste kontratua eraikitzera. Eta horrekin aurretik aipatu ditugun helburu amankomun horiek ondo identifikatu eta lotzeko. Hau bai dela, eskerrik asko galderagatik, hau bai dela atentzio berezia ipintzen dugun prozesu bat. Eta esango nuke, hau dala prozesurik garrantzitsuena. Nekane galdetzen digu, ea zela bizi dugun bidelagunok prozesu intensu hau, eta ea ez gaztia, eta nola eskantzatzen dugun, osegatik jarraitzen dugu hontan, ze hori ere galdera hona da. Baina, hau da maratoi bat, ez? Eta uste beti da sentsazio hori, arazo bat konpontzen danean edo beste bonbatxo bat, edo beste izu bat dagoala. Baina azkenian, prozesuak asko eskatzen duan bezala, asko ematen dagoan, ez? Nik uste hori da, pixka dakagunen gantzia. Hala ere, igual lehen urte askotan, Mondragon Team Academy komunitate bezala, bai egon gera oso konektatuta eta zu horrekin ez, martxan, baina iegau gera, refleksio honekin eki duguna, konturatzera zaindu behar gerala gehiago eta zaindu behar degula gure bidelagunen komunitatea. Eta horretarako, bai kinkoitzen taldea da guretzat espazio naturala hori gertatzeko, zaintza espazio horre gertatzeko, eta askotan, ez dezula, nahiz izatzen dugun bidelagun batek talde badaukala urtean zehar, ez da zure taldea, ez da tinkoitzen taldea. Praktiko hori eraman behar da bana, eta ez dezu zure gain hartu behar bat taldearen arazo guztiak. Orduan hor, jakitzia, ez, esan dugun bezala, hiru bidelagun esperientzia desberdina sortu ditugula, aholkulariekin, mentoreekin, jakitzia, ez, pizkatzela taldean jokatu eta esperientzia hori samurragoa ditzeko. Eta gero, atxeden urterik edo, egon da, esperientzia konkretuetara joten bagea, eta nik uste horretan, garazik aipatzen moduan, asko saetze gehat, gure taldetan identifikatzen, nola lagundu eta behar denean atxeden urtea edo asko bidaiatu duelako persona batek registro aldatu eta igualez berriro talde bat hartu eta beste funtzio batzutan egotea, nik uste hori bai dela garrantzitsua. Baina bai dela tema bat konplexua dana gestionatzeko. Azkenean guk ere persona moduan, gure zirkustantzia dauzkagu, gure momentuak eta hortan bai egela bai daukela preokupazioa. Eta igual azkenengo galdera hau, isari erantzungo diogu pandemia garaian zer, izan da urte bat superpotentia, baina batu gaitxunare bai asko. Azkenean guru badakizue ikaste bidaiak diala gure esperientziaren aspektu angular bat, eta, ezin, orain ja bidaiatzen ari gara, normaltasun osoz, baina ezin izan danean bidaiatu, beste programa batzu sortu ditugu, ez? Badibidez, venture builder batzuekin, teknologia nola txertatu proiektuetan, eta startupak sortu dira pandemia garaian, eta online egin ditugu praktika eta ikaste esperientzia asko, baina egisa esan posi gaude, eta oina naturaltasunez gaude horate dian. Konfinamenduak permititu zigun, prozesu asko esaten genuenak hori ezinezkoa da, ez baldin bada presentzialki egiten, nik uste horrek lagundu digu, eta izan da periodo bat ere oso kreatiboa, barrera batzuk eta apurtzeko, eta liberean ere reafirmatzeko nik uste presentzialtasunak are eta garrantzi handigoa hartzen duela momentu honetan. Naiz eta martxan daukagu transformazio digitaleko proiektu bat, eta ikusten nahi geha ze plataforma beharko nuken ekintzaile guztiak konektatuta egoteko elkarrekin ikasteko eta bar. Nik uste horrek ez du esan nahi presentzialtasunak galtzen dugu. Nik uste are eta gehiago presentzialtasunak irabazten duen balioa oso handia izango da orain eta etorkizun. Ados, eskerrik asko, zazpirak dira eta pasada orduan eskerrik asko Garasi eta Aitor, gaur gurekin hemen egoteagatik, eskerrik asko ere etxetik jarraitu duzuen guztioi eta parte hartu duzuen guztioi, galderak egin dituzuen hoi. Eta bukatzeko gogoratu oraindik webinar saio hauetan beste bi faltako direla, bihar design thinkinga hezkuntzan sormenerako aukera webinarra izango dugu, arratsaldeko 6etan ere,
eta martxoaren 23an pentsamendu kritikoa lantzeko 10 gako eskainiko dira. Orduan, besterik gabe, hori izan da, eta eskerrak eman berriz, eta nahi duzuen arte. Eskerrik asko da hori. Eskerrik asko zuei. Eta galderengatik. Arratsalde on. Hor.